Herrira mugimenduak Xavier López Peñaren eriotza eta Euskal preso politikoen giza eskubideen urraketak salatzeko mobilizazioak iragarri ditu datosen egunotarako. Alaber Jolanda Molina López Peñaren familiaren abokatuak iragarri duenez, Frantziako espetxearen administrazioaren eta Pariseko ospitaleko zuzendaritzaren aurkako salaketa aurkeztuko du López Peñaren eriotzaren nondik norakoak argitua alizateko. Espainiak eta Frantziak egun mantentzen dituzten jarrera estremistak alboratu eta euskal preso politikoei aplikatzen zaizkien salbuespeneko neurriak eten behar dituzte. Pasaden astean, Peñaren familiak honen ingresoaren berri ez izana ereko gor kritikatu du Nagore Garzia herrirako kideak. Honen hitzetan, alarma gorria berarekin espetxean zeuden gainontzeko euskal preso politikoek eman zutelarik. Hau da, martxoaren amaika eta emeretzia bitartean, Xavier López Peña desagertua egonda. Bakarrik, izolatua Espainiar eta Frantziar polizia zinguraturik. Xavier López Peñaren eriotzaren berri gertatu eta amabi ordutara jakin zutela ere gogor salatu du, baita ere, momentuz ez dietela gorpua ikusten utzi eta autopsian esela familiaren konfidantzasko medikurik izan. Frantziako administrazioaren jarrera, erabaz salagarria iruditzen zaigu, eta kasu honek dituen hainbat puntu iunen inguruko argipenak eskatzen ditugu. Herriratik gora eratu dute, ama bost direla larri gaixo dauden presoak, eta horietako bosti, egun gaita mazazpi barra 2006 doktrina aplikatu dietela. Egoera honen aurrean, Euskal Herriko eragile politiko, sozial eta sindikal zein instituziei aurrera urrats bat emateko deia lusatu die herrirak. Datozen egunetarako mobilizazio ezberdinak iragarri dituzte eta hauetan parte hartzeko deia lusatu dute. Apirila lauean, ama bitan, Frantziar, Frantziak Bilbon duen kontsulatuaren aurrean elkarteratze bat egingo dugu. Bertan, eskubide urraketa larri honen aurreko keja formal bat aurkeztuko dugu. Apiria bostian, ostirala, eguerdian elkarteratzeak deituko ditugu basauri galdakao, Bilbo, Gazteiz, Donostia, Iruña, Donibane Garazi, Baiona, Maule, Azparre eta Donibane Loitzunen. Eta azkenik, laron batean, apiriak zeian, herri mobilizazio isila burutuko dugu Bilbon. Eusko alderdi eltzaleko bizkaiko buru batzarreko presidente den itxasoa atutsak egindako adierazpenak ere gogor kritikatu ditu herrira mugimenduak. Eragile guztiok, guztiok, bat, e, ardura daukagu eta hori da gure lana eta horretarako e, esku egin barko genuke lan eta lan hori e, era ezberdinetara egin leike, baina desde ez du askorik laguntzen mikroen aurrean Aurrera aurratsak eman beharrean ba bargipenak ba ez eskatzen ez, ez direnean eta eta bueno ba aurrera egiten ez danean eh bai